Justo fallo agertua. Orduen grabatzen hasi. Ahí. Cago en Dios.
guztiak eta holako guztiak oine grabako eta da batzuk beste baino momentu gehiago bakotzean jartzen adan ni begire eta Luisma etortzen da eta grabatzea beti baten nion grabazio bat oskorri donuzia topan eta orduan graben ikuste egidozko eta irabe barrio batzuk eta gero handik aurrera zuri grabazio eskei eta jarri nahi interneten eta eskei zemat bizita eta ordutetik gona beti ito da sortu da zenbakotia da grabatzea gaur egin estazioa da zuru larroinak horren nahiko dake luzenik eta hori bai hirugarren asteburuko larun batan eta izaten da gure kantukoa gero ligantekoa da dantza eta horren dantza betia maiten da larun batan eta zuten edo hori berrota marikuro hori gorako izazki estado ya obada eta sortzea oin buelta bat emongo da oin bai grabatzeko mogoa